Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri gaurko hitzaldira. Gaurkoan, Microsoft Officeen alternatiba batzuk ikusiko ditugu. Microsoft Office, garai bateko Microsoft enpresaren ofimatikarako programa sorta edo pakete bat da, bale? Office izena duena. Programa pakete honen barruan, programa asko daude, Officeen kasuan esan nahi dut, Word, Excel, PowerPoint, Microsoft Access, Microsoft Outlook, eta beste baten bat ere bai. Gauza da, Microsoft Office ordaindu behar den programa bat da, lizentziak ez dira izaten, 5 euroko lizentzia batzuk, baizik eta, diru bat kostatzen dute. Eta kontuan izan behar da, ez dala programa erostea lizentzi bat eta ja petira okazu ez. Hilero suskripzio bat ordaindu beharra dago, eta beti aktualizeta daukazu, baina ez daukazu programarik, bale? Beraz, honen alternatiba batzuk epatu ditugu. Komentarioen atala daukazue zuen zalantzak idazteko eta zalantzaren bat daukazue, bertan idatzi, eta noizean behin begiratzen joango naiz eta erantzuten saiatuko naiz. Arratsalde on izaro. Beitzalerekin hasiko gara. Kode irekiko aukera honenak. Kode ireki azkenen software librearen barruan, kode ireki hauetako aukera bat izaten da. Bertan daukazuen irakurriko dizuet. Microsoft Office izan da, denbora luzez, aukera gogokoena bulegoko produktivitate softwarerako. Hala ere, interneten industriak gero eta handiagoa denez, Microsoft Officeren alternatibo gari sortu dira. Antzeko funtzionalitateak eskaintzen dituztenak. Hortaz, erabiltzaileek nola aurki dezakete haientzako bulegorako kode irekiko aukerarik onena? Hemen esaten duzela Microsoft Office aspalditik, lehenengo bertsioa 1980 hamarkadako horietan hasi zen, okerrez banago, Officeko nolabait bertsio hauek, eta ordundik, noizean behin bertsio berriak ateratzen joan dira, eta 1997, gero 2000 eta piko, 2010, 2013, 2017, bertsio berriak ateratzen joaten dira 2-3 urtez behin gutxi gora bera. Eta bertsio bakoitzarekin normalean aldaketa txikiak egoten dira. Estetikoki, aldaketa handia egon zen urte batetik bestera, bertsio batetik bestera esan da Microsoft Officerekin, eta hauen alternatibatan estetikoki Microsoft Officeren estetikoki hitz egin da, bertsio zarren estetika mantentzen dute kasu askotan. Baina orokorrean, hauetako tresna edo aukera guztietan, aukera basikoenak, beharrezkoenak edozein programatan izango ditugu. Beste kasu batzutan, aukera konkretuagoak, bakarrik agian Microsoft Officeko bertsio horretan izango dugu, baina normalean erabiltzen ditugun aukera horiek software libreko aukera hauetan danak izango ditugu, Zer dako irekiko programa bat? Software horren iturburu kodea eta normalan egile eskubideak dituztenentzat bakarrik diren beste eskubide batzuk kode irekiko lizentzia batekin argitaratzen dira edo jabeari publikoaren parteira. Azkenean programa bat, pelikula bat bezala, musika bezala, sortzaile bat dauka, eta sortzaileak normalean softwaren kasuan enpresak izaten dira, software horrengatik kobratu egiten dute. Baina gaur repatuko ditugun aukera horren artean, egoten dira software irekiko programak. Normalean software irekiko programak, atzetik jende asko dago, jende askok laguntzen du programa hori garatzen eta ez bakarrik enpresa batek. Eta hori da nolabi software librearen oinarria. Egile eskubideen jabeak aukera ematen die erabiltzaileei softwarea edozein helburutarako erabiltzeko, aldatzeko edo birbanatzeko. Aldatutako moduan, baina jatorrizko moduan ere. Normalean softwarea Microsoft Officeen kasuan programa hori ematen dituzte eta hori da dagoena.
Vale? Ez daukagu erabiltzaileak naiz eta ordaindu, ez daukagu legalki hitz egin da. Ez daukagu eskubiderik programa hori aldatzeko, beste norbaiti pasatzeko, vale? Ez da garatzeko. Beraz, programa edo kode irekiko programa hauetan, lehen aipatu dizuan bezala, badago eskubide hori, vale? Oda, guk programa base bat hartzen dugu eta programa hori aldatzeko, garatzeko aukera daukagu, beste norbaitin partekatzeko aukera ere badaukagu, vale? Hori da, programa mota hauen ezagorritako bat. Elkarnan garatzen da eta amaitzak interneten argitaratzen dira, bale? Hau lehen aipatu dizuet, azkenean komunitate bat atzetik egoten da, programa hauetako kasuetan, bale? Eta komunidade hori nolabait jende hori da programa garatzen duena. Vale? Enpresa bat ere atzetik egoten da, baina jendearen laguntzarekin garatzen dira kasu askotan horrelako programa hauek. Vale, kode irekiko softwarea urtean gutxi gora bera, 60.000 milioi dolar aurreztu ditu kontsumitzaientzat. Vale, azkenean Microsoftiko lizentzia bakoitzak ordaindu egin behar da, eta kasu honetan software librearekin lizentzia horiek ez dira ordaintzen, vale? Eta, administrazio publikoan adibidez, modu horretan edo eskolatan, programa hauekin diru asko aurreztu daiteke, ze azkenean, kalkulatu administrazio publikean, 20.000, 200.000 ordenagailu baldin badaude, 200.000 lizentzia, kontuan izan da, beraientzat agian deskontu bat ematen dutela, esan dezagun, 20 euro lizentzia bakoitzeko kalkulatu zenbat dirudan administraziorako, bale? Eta, kontuan izan, zenbat ordenagailu daude munduan, eta zenbat ordenagailu daukaten lizentzia, bale? Edo ordaintzen duten lizentzia bat. Guzti horiek lizentzia ordainduko ez balute, zenbat diru horrezten den, diru asko, bale? Gaur egun software librea ia edo zertarako daukagu, eta kasu batzuetan oso programa oso erabiliak mundu profesionalean ere, bale? Beraz, gauza hauek ere kontuan izan behar dira. Softwarea aukeratzeko momentuan. Bueno, alternatibetako batzuk, bale? Kasu honetan zerrenda aipatuko dugu eta ondoren banan ezaugarri batzuk ikosiko ditugu bakoitzarekin. Hauek dira, dauzkagun aukeretako batzuk, bale? Webikoitza PS Office, LibreOffice, Apache OpenOffice, OnlyOffice, Calligra Suite, FreeOffice, Google Docs, Sheets eta Slides, bale? Normalean, hauetako software pakete bakoitzean, Word, Excel eta PowerPointerako aukera bana izango dugu, bale? Izen ezberdinarekin, noski, bale? Word, Excel eta PowerPoint Microsoften izenak dira, eta izena registratuak dira. Beraz, horiek ezin erabili, bale? Beraz, enpresa bakoitzak, programa bakoitzak, beste izen bat bilatu du, bere Word bertsiorako, bere Excel bertsiorako, eta bar, bale? Kasu honetan, Webikoitza PS Office, hau telefonotan askotan ikusi izan dut, ordenagailuetan ez, baina ordenagailurako ere badago, bale? Zeintzuk dira programa honen ezaugarri batzuk? Testu prozesamendua, kalkulu horria eta aurkezpen tresnak egin ditzazkigu aplikazioekin, bale? Oda, Word bat, Excel bat, diala kalkulu horriak eta aurkezpena, PowerPointen nolabait, bakoitzarentzat programa bat daukagu, bale? Fitxategi mota ugari ireki ditzakegu. DocX, XLSX eta PPTX, bale? Azkeneko hiru hauek Microsoft Officeen estentzioak dira, bale? Beraz, programa honek bere estentzio propioarekin lan egiteaz gain, beste programa batzuen estentzioarekin ere lan egiten du. Kasu honetan, Microsoft Officeko estentzioarekin. Hau da, Word dokumentu bat izan ezkero ere, programa honekin lan egin dezakegu Word dokumentu horrekin, bale? Eta formatu berean ere gorde daiteke. Denbora errealean editatzeko eta partekatzeko lankidetza funtzioak, bale? PDF bihurgailua eta irakurgailu erantziak, bale? Hau da, PDF dokumentuak gorde ditzazku, hau da, Word bezala lan egin, baina PDF bezala gorde daiteke gero dokumentu hori.
eta PDF dokumentuak ere ireki daitezke programa honekin ikusteko, bale? Ez PDF-ak editatzeko, kasu horretan ere, edozein Word programarekin ere PDF-ak ere editatu daitezke, baina horrelako programak erabiltzea PDF-ak editatzeko nik pertsonalki ez dizuet gomendatzen, bale? Egin daiteke, baina dokumentua segunta nola egin duten, kasu askotan dokumentuak guztiz desestrukturatu egin da, bale? Eta ez dizuet gomendatzen PDF-ak editatzeko. Bai PDF-ak sortzeko Word batetik hasita, bale? Baina ez PDF bat ireki ezkero, PDF hori aldatu eta gero berriro gordetzeko hortarako ja ez dizuet gomendatzen. Hau eta ez beste edozein programa Word edo horren alternatibak ere ez dizkizuet horretarako gomendatzen. Vale, programa honen abantaiak eta desabantaiak, abantaien artean interface familiarra, da interfeiza itxura da, vale? Programaren itxura estetikoki, vale? Nahika ezaguna egiten zaigu, Microsoft Officeren estilokoa delako, vale? Hau da, hauen estetika mantentzen saiatu egin dira. Bateragarritasun handia Microsoft Officeren fitxategi formatuarekin, vale? Hori lehen aipatu izuena. Dokumentu profesionalak sortzeko funtzio aurreratuak. Hau marketing hutsa da, vale? Azkenen, esan ditzuet, programa guzti hauetan horrelako gauzak egiteko aukera daude. Azkenean programa tresna bada eta gauza da, tresna konkretu hori ematen digun aukeren artean, horiek erabiltzen jakitea eta tekina ateratzen jakitea izaten da gakoa, bale? Normalean ez diogu programa hori behar den tekina hori ateratzen, bale? Ez honi, ez da ez Word eta ez beste dozeini. Windows, macOS, Linux, iOS eta Androiderako eskuragarria plataforma guztietan, bale? Hau da, bai telefonarako eta bai ordenagailurako, bale? Windows, macOS eta Linux ordenagailuko formatuetan eta iOS eta Android telefonoko formatuan, bale? Edozein formatuetan daukagu programa hau. Desabantaien artean, premium bertsioak bakarrik eskaintzen ditu abanguardiako hainbat funtzio, bale? Eta batzuetan bateragarrasun arazoak ditu Microsoft Officeren dokumentu konplexuekin. Azkenean Microsoft Office pakete horren programak, Word, Excel eta PowerPoint, gauza batzuk bertsioak aldatzen direnean bere nolaiz funtzionamendua pixkat aldatu egiten dute eta software librearekin erabiltzeko garaian gauza batzuk bertan irekitzeako garaian kasu batzuetan ez daude behar bezala edo sortu diren bezala, bale? Baina hori onartu behar den gauza bada. Baina dokumentu oso arraro bat ez baldin bada, normalen ez dago arazorik dokumentua irekitzako garaian ondo goteko, bale? Eta gero, bai programanik eta ikusiko ditugun beste programa askorekin, batez ere interneteko odeian gordetzen direnean, zerbitzoiek eskaintzen dituztean, normalean zerbitzoiek danak ez baitugu ordaintzen funtzio asko, ez dute behar bezala funtzionatzen, edo zuzenean ez daukagu aukera hori ez badugu ordaintzeko funtzio hori izaten, bale? Arratsaldeon Fernando, zalantzarik ez daukazute, beraz aurrera jarraituko dut. LibreOffice hau erabilintako bat dela esango nukenik, bale? Programa honen edo programa pakete honen dituen programak hor dauzkazu, bale? Writer, Wordren alternatiba, bale? Testu prozesatzaile bada. Calc, kalkulorria, bale? Hau da, Excelen alternatiba. Impress, PowerPointen alternatiba. Base Accessena, bale? Draw, marrazkiak eta egiteko, eta Math, formulak eta egiteko, bale? Normalen hemen erabiliko ditugunak, Writer eta Calc gehien erabiliko ditugunak, bale? Besteak, bakoitzaren erabilpenaren arabera. PowerPointak, gare batean asko erabiltzen ziren, gaur egun, geroz eta gutxiago erabiltzen dira bizitza pertsonalean laneko gauzetarako aurkezpenetarako eta kasuetan bai, bale? Baina lanetik kanpo gare baten erabilpen handia izaten zuten PowerPointan gaur egun lanetik kanpo ez da hainbeste erabiltzen. Baina, bakoitzak emango dio erabilpen bat horrelako tresne, bale? Hau da, tresnak berak ez aukeratzen zertarako erabili.
LibreOfficeen abantaien artean, bulego osoko suite bat, bale? Hau da, programa asko dauzkagu eta bakoitzarako programa bat. Microsoft Officeren fitxategi formatoekin bateragarritasun bikaina dauka, bale? Hau da, beste erekin bezala, Word, Excel, PowerPointeko programak, Accesseko artxibo bat ere bai, honen LibreOfficeen programerekin ireki ditzazkegu, arazorik gabe, bale? LibreOfficeen kasuan gainera, eguneratze erregularrak eta komunitatearen euskarria dauka, bale? LibreOfficek atzekaletik komunitate oso handia dauka, jende askok erabiltzen du programa eta beraz foro asko dude programa honetan gauzak nola egitenen bideoak edo tutorialak eginda edo zalantzak argitzen, bale? Programanek atzetik komunitate oso handia dauka. Eta hori programa erregularki eguneratzen dute, bale? Funtzioak hobetzen dituzte edo aktualizatu egiten dituzte. Desabantaien artean, erabiltzaile interfazea ez da Microsoft Office bezain intuitiboa, bale? Batez ere, kasu honetan LibreOfficeen estetika, Microsoft Officeen estetika zaharraren antza handia badauka berriarera baino, bale? Hori alde batera utzita, ez da tontentzako modukoa, bale? Hau da, Appleen produktuak bezalakoa ez dira. Funtzionamendua, Windows, garai bateko Windowsen estetika dauka, beraz, hain intuitiboa ez da. Baina, zaila erabiltzen ere ez da. Microsoft Officeen dauden funtzio aurreratu batzuk falta dira, bale? Hau, hasieran ere, aipatu zuet. Ez honetan eta software libreko beste dozen formatan, eta naiz librea ez izan, edo beste dozen formatan, Microsoft Officeko paketo hortan dauden aukera guztiak beste dozen softwareetan ez ditugu danak izango, bale? Baina hori normala da. Ze aukerak izango ditugu? Gehien erabiltzen direnak, bale? Zeintzuk ez ditut aipatuko ez azkenen 100 gauza dira. Baina normalean behar eta erabiltzen diren gauzak badauzkagu, bale? Agian zer ez daukagu? Ez ditugu hainbeste plantilla izango, dokumentuk zehatz batzuk lantzeko, eta bale? Baina funtzio orokorrak, basikoenak, badauzkagu, bale? Gero beste funtzio oso zehatzak, lan zehatz bat egiteko, lan asko errazten digutenak, Microsoft Officek hori izango dut, besteak ez, bale? Baina hainbesteko aldeaz du suposatzen hori, nire ustez behintzat, bale? Beste aukera bat, Apache Open Office. Hau ere, nahiko ezaguna da. Apache beste informatikoko beste software bat dela esan dezakegu, eta bertatik gero hau sortu dute. Apache OpenOffice kode irekiko bulego suite ezagun bada, eta testu prozesadore bat, kalkuloriko aplikazio bat, aurkezpen softwarea eta gehiago eskaintzen ditu. Familia interfazea eta hainbat ezagorri eskaintzen ditu. LibreOfficeen oso antzekoa da, eta programa ugari eskaintzen digu suite honen barruan. Worden alternatiba bat, Excelen alternatiba bat, PowerPointen alternatiba bat, ez da beste programatzuk ere bai. Beraz, azkenean ikusiko dezute guzti hauek oso antzekoak direla. Aurrekoan ez dut aipatu, baina LibreOffice ordenagailurako daukagu, bai Mac, bai Linux, bai Windows, plataforma ezberdinetarako. Apachearen abantaien artean, hori ere badaukagu, Windows, Mac eta Linuxerako eskuragarri daukagula programa hau. Beste bat, Microsoft Officeren aurreko bertsioen antzeko erabiltzailearen interfazea, LibreOfficeekin gertatzen den moduan, Microsoft 2007ko bertsiotik aurrera, 2007koan oraindik ez, baina horrengoan aldaketa estetiko handia egin zuen, baina ordura arte zeukan estetika nolabait saiatu dira mantentzen bai LibreOffice eta bai kasu honetan Apache OpenOffice. Gare bateko Microsoft Officeren estetika hori mantentzen saiatu dira. Bateragarritasun handia Microsoft Officeren fitxategi formatuekin. Lehen esan dudan bezala, doc da gare bateko Worden formatua, docx Word berriaren formatua da. Microsoft Officeen horrelako formatu hauekin
arazori gabe, bale? Bai Wordrekoak, bai Excelekoak eta bai PowerPointenekoak, bale? Lehen ikusi duzue DocX, XLSX eta PPTX, bale? Horiek dira nolai bertsio berriarenak, baina bertsio zarreko estentxoarekin ere funtzionatzen dute. Ohiko eguneratzeak eta komunitatea bultzatutako garapena, bale? Kasu honetan ere OpenOffice programa honek edo pakete honek atzekaldetik ere komunitate nahiko zabala dauka, bale? Eta eguneratzeak ere nahiko ohizkoak izaten dira. Desabantaien artean, garapena motelagoa, bale? LibreOffice baina gutxigo eguneratzen dituzte gauzak, bale? Eta beste programa batzuekin konparatuta, gutxigo, ez? Baina orokorrean ondo dago. Gauza asko ere ez dira eguneratu behar, nire ustez. Euskarri mugatua, bale, Microsoft Officearen formatu modernoetarako. Azkenean, hasieran aipatu izuet, formatu berriekin eta irekitzen ditugunean, kasu batzuetan estrukturak, programa funtzionatzen duten estruktureiek pixkat aldatu egiten dira, eta dokumentu berriak horrelako programetan irekitzen ditugunean, kasu batzuetan dokumentuaren estruktura hori pixkat galdu egiten da eta gauzak desordenatu egiten dira nolabait. Beraz, horrelako gauzak ere kontuan izan behar dira, baina esaten dizuet. Orokorrean dokumentua oso konplexuaz bada, ez dira gauza rarorik gertatzen dokumentuekin. Beste aukera bat, Only Office. Kasu honetan, dokumentuak editatzea eta lankidetzen aritzea errazten digu. Kalkuleta aurkezpeneko horreko tresnak ere badauzka, hau da Excel eta PowerPoint, proiektuen kudeaketa eta CRM integratzea, azkenean hau da nolabait gauzak eta partekatzeko jendarekin lan egiten denean, horrekin lan mota hori egiteko tresna batzuk eskaintzen digu, eta posta elektronikoa eta egutegia ere integratzen dute. Kasu honetan, horren aipatuko dugu abantaiak eta desabantaiak. Abantaien artean, talde produktibeterako lankidetza eta ezaugarri indartsuak, odeian oinarritutako sarbidea edozein lekutatik, fitxategi formatu askotarako euskarri eskaintzen du, Microsoft Office horiek barne, Windows, Mac eta Linuxerako eskuragarri. Odeian dauden horrelako zerbitzu guztiak arazo berdina izango dute, eta da, normalen zerbitzu hauek arpidetzea eskatzen dute, Eta hori da desabantaietako bat, funtzio aurreratuek ordainketa, barra arpidetza behar dute. Eta beste bat, erabiltzaile interfazea ikaragarria izan daiteke erabiltzaile batzuentzat, program bakoitzaren arabera, estetika kasu batzuetan nahixago izan daiteke erabiltzeko, eta bakoitzaren arabera errazago edo ezaiago egin daiteke erabilpena. Baina, horrelako zerbitzuekin ondo daude zerbitzu hauek, baina dana dauka beraldeona eta beralde txarra, eta normalean odeien oinarritutako zerbitzuak direnean arpidetza eskatuko dute. Azkenan, horrek suposatzen du zerbitzari batzuk izatea eta zerbitzari horiek nolabait funtzionatzen duen izatea eta mantentzea, koste bat dauka, eta hori nolabait azkenen ere mantentzeko ordendu egin beharra dago. Baina, azkenean lokalean lan egiteko ez genuke arpidetza hori behar. Hori bai. Funtzio batzuk, ez badugu ez bagara arpidetzen zerbitzu hauekin, funtzio batzuk galdu egiten ditugu, logika hori. Beste aukera bat. Calligra Suite. Calligra Suite, kodirekiko bulegoko suite bat da, aplikazio artistiko eta sortzaileetan oinarritzen dena, Testua prozesatzeko tresnak, kalkuloriko atatzak eta aurkezpenak eta gehiago ibiltzen ditu, Azkenean danak oinarria berdina da, Pakete sorta bat eta paketa sortaien artean batez ere Word, Excel eta PowerPointen alternatibak izango dituzte, bakoitzarako programa bat. Estetikoki gehien gustatzen zaigun aukeratu edo komunitate bat atzetik izan dezala gure zalantzak nolabait argitzeko,
vale? Baina, bueno, bakoitzak aukeratuko du haber ze programa erabili. Bueno, abantaien artean kasu honetan, enfasia arte eta sormen aplikazioetan, vale? Bueno, estetikoki kasu honetan pixkat gehiago lantzen dute horrelako arte atal hori. KDE mai gaineko ingurunerekiko integrazio egokia, hau da, Linuxekin, vale? KDE Linuxeko gauza bada, hor Linuxekin, bueno, integrazio ona dukala esan genezake. Askotariko aplikazioak eskaintzen ditu hainbat atazatarako, plataforma anitzeko bateragarritasuna Windows eta Linuxentzat. Bale, kasu honetan, hori, Linux eta Windowsentzat ondo. Macean, ez da hain ona, bale? Eta hori da, desabantaieteko bat, bale? Mac OS-erako erabilgarritasuna mugatua da, bale? Oda, bertsi hori ez dute hain ondo garatu eta ez dago erabilpena, pixkat desberdina da. Interfazea eta erabiltzeko horretasuna desafiatzaileak izan daitezke erabiltzaile berrientzat. Bale. Kasu honetan, estetikoki eta pixkat aldatu egiten da, beste modu batean garatu dituzte tresnak, eta, jendarentzat, agian, pixkat zailagoa. Azkenean hori, iritzi hori oso subjetiboa da, bale? Bakoitzaren arabera, batentzat erresa dena, beste batentzat agian zaila da. Bale? Beraz, ez dut asko esango, ze azken bakoitzaren arabera asko aldatzen da iritzia. Vale, urrengo aukera, Free Office. Vale? Kasu honetan, honen ezaugarriak, Word-en alternatiba bat, TextMaker, Excel-en alternatiba bat, PlanMaker, PowerPoint-en alternatiba bat, Presentations. Vale? Hau da, bat testua lantzeko, bestea kalkulo horri horiek egiteko, eta bestea aurkezpenak lantzeko. Vale? Hori da guztia oinarria. Kasu honetan abantaiak, interfaze simplea eta intuitiboa, bateragarritasun handia Microsoften fitxateekin, bale? Kasu honetan hori guztiekin gertatzen da orokorrean. Errendimendu arina eta azkarra, bale? Oda nahiko programa arina da. Baina, besteak ere ez dira oso motelak. Azkenean programa hauek ez diote makinari potentzia asko eskatzen, beraz, nahiko arinak dira danak gaur egun. Windows, macOS eta Linuxerako eskurrarriako da plataforma ugarirekin dako gokera hau, bale? Eta desabantaien artean, funtzio aurreratuak premium bertsioan baino ez daude eskuragarri eta funtzio mugatuak, bale? Beste bulego suite batzuekin alderatuta. Kasu honetan egia da, hainbeste aukera egian ez daukagula kasu batzuetarako, bale? Baina, lehen esan dizuet, hauetako aukera guztietan gehien erabiltzen direnak danetan daude, bale? Beste gauz bada, segun eta ze funtziorako, kasu batzuetan, funtzio premium bat edo bertsio premium bat daukagu arpidetasun bat ordainduta, eta beste kasu batzuetan bakarrik bertsio bat daukagu, bale? Ez dago arpidetzeko bertsiorik, eta donazio egiteko aukera bai, baina ez dizute derrigorrez arpidetzea eskatzen funtzio batzuk erabiltzeko. Bale, kasu honetan, bai. Eta azkenekoa, kasu honetan jende askok ja erabiltzen duena, Google Docs, Sheets eta Slides, bale? Google Docs Word-en alternatiba, Sheets Excelarena eta Slides PowerPointen alternatiba izango litzateke, bale? Webean oinarritutako alternatibak dira, bale? Kasu honetan ez da instalatu behar den programa bat, baizik eta online daukagun programa bat da. Telefonean izan ezkero bai aplikazio instalatu behar dela, ordenagailuaren kasuan, web bitartez sartuko ginateke. Testoa prozesatzeko tresnak, kalkulorria eta aurkezpen horria eskaintzen dituztenak. Denbora realeko, lankidetza eta odeian biltegiratzea eskaintzen dute. Kasu honetan dokumentu hauek edo sortzen ditugunean, zuzenean gure Google Drivean gordetzen dira, eta online egingo dugu lan beti. Nahi izan ezkero ordenagailuan beste programa bat baldin bakadu, Microsoft Office bera edo LibreOffice edo aipatutako beste zen programa izan ezkero ordenagailuan, hauekin egin dezakegu dokumentua eta gero dokumentu hori adibidez hauetako edo zeinetan editatu, aldatu, partekatu edo nahi duzutena. Edo kontrakoan, hemen dokumentua egin eta ondoren deskargatu eta programa hori email bidez bidali edo imprimatu edo nahi duguna. Bizentzutan egin dezakegu. Baina hori, kontuan izan barra daukaguna da, Google Docs, Sheets eta Slides, azkenean online erabiltzeko aplikazioak direla.
Eta abantaien artean, hori, arazorik gabeko lankidetza eta denbora errealeko edizioa, bale? Zuzenan egiten dugu lan, automatikoki gordetzen dira gauzak, eta taldean lan egiteko oso erosoa egin daiteke, bale? Dokumentua sortzen duenak beste pertsonekin partekatzen du dokumentua, eta pertsona guztiek dokumentu berberean lan egin dezakete, danak bestek egiten duten lan hori ere ikusi ahal izateko, zuzentzeko edo zer gauza egiteko, bale? Orduan hori abantailetako bat izango litzateke. Gero, odeien oinarritutako sarbidea edozein gaiutatik, hau da interneta izan ezkero, edozein gaiutik sortu baitezke, tableta, telefonoa, ordenagailua, TV box bat, telebista, bale? Aparatuaren arabera. Automatikoki gordetzen da eta bertsioak kontrolatzea, bale? Hau lehen ere aipatu dizuet, automatikoki gordetzen da, edozein aldaketa egiten duzuena, automatikoki gorde egiten du edozein aldaketa, karaktere bat izan baldin bada ere, hori ere, automatikoki gorde egingo du. Eta, bertsioak eta egiteko kontrol bat egiten du, baina hori, ez da beste munduko ezer, bale? Horretarako badaude tresna hobeak, eta hau, ezer baino hobe bada, baina ez da munduko honena egia esan. Desabantaien artean, dokumentuak online sartzeko eta editatzeko interneteko konexioa behar ba. Konexiorik ez badaukagu, ezin da ezer egin. Ez gauzak aldatu, ez ireki, ez gorde, ezin da ezer egin internet ez badaukagu. Konexiorik gabeko funtzionetate mugatua, mahai gaineko bulegoko suitekin alderatua. Kasu honetan, ordenagailuan instalatzeko ez dauka aplikaziorik. Telefonoan edo tabletean baldin bade, hau da, Android batean badaukagu aukera Google Doc, Google Sheets eta Google Slides instalatzeko. Kasu horretan badaukagu aplikazio lokal bat, baina aplikazio hori erabiltzen dugunean, funtzio asko ez dira behar bezala funtzionatuko, azkenean interneteko konexioaz badaukagu. Zeren, zerbitzu hau edo programa hauek horretan oinarrituta daude. Beraz, kasu honetan, interneteko konexioaz daukagu, tresna gehiengoak ezin dira behar bezala erabili. Eta ordenagailuan erabiltzeko, bai edo bai, internet bidez izan behar da, webgune bitartez sartzen garelako. Eta ez gara webgune bitartez sartzen, ez daukagu sartzeko beste aukerarik. Labur bilduz, urteko lizentzia Microsoft izen paketegatik, ordaindu nahi ez badugu, dauka aukera gaude merkatuan. Badakigu, gaur egun jende askok Microsoft Office badaukala, baina lizentziarik ordaintzen ez duena. Hori badakizue, dano dakizue, legala ez dela. Microsoftek ere hori badaki. Baina, gauzak legalki izan baldin baitugu eta inoiz arazorik izan ez baldin badugu zentzu horretan, legalki hitz egin da, aipatu ditugun edozen hauetako softwarea erabilita, ezkunek lizentzia bat ordaindu behar, eta diru bat aurrezteaz aparte, legalki egukiko genuke nolabait software hori. Eta kode irekiko aplikazioiek deskarratzeko, programa bakoitzaren webgunean sartzea gomendatzen dizuet. Beste toki askotan ere topatu itzazkizue, baina internetetik softwarea deskargatzen denean, bai ordenagailuarako, bai telefonorako, onena, webgune ofizialetatik deskargatzea izaten da. Beraz, LibreOffice kasua, LibreOfficeen webgunetik, gero adibidez Googlekoak telefonoro edo Androiderako baldin bada, Androiden aplikazio tendatik deskargatuko genduke, toki ofizialetatik deskargatzea gomendatzen zuet softwarea. Modu horretan, software hori segura dela esan genezake. Mila esker, gaurkoan gurekin hemen egotagatik, zalantzarik baldin bakoazu idatzi momentu honetan, Izaro, Instagram daukazu, zure laguntza eskartuko nuke, arazo txiki batekin. Izaro, ez daukazu hemen aipatzeko aukera mesedez zure zalantza hori argitzeko? Zeren gure sare sozialak ezin ditugu horretarako erabili. Bestela, zalantzarik badaukazue, kazetagunetan galdetu ezakezue, nire kasuan Urretxuko kazetagunean nago, beraz, Urretxuko kazetagunera e-mail bat bidali nahi baldin baduzu, eta e-mailaren bitartez argitzen saiatuko naiz Izaro.
pribatutasun arazoak zerekin, programa hauekin? Ze azkenean software honek pribatusasun aldetik ez dauka misterio handirik. Ez azkenen programa guzti hauek danak onartzen dute ez, bueno, normalen erabiltzen ez den aukera bat izaten da, baina vale, ados izaro. Baina, bueno, programa hauen artean, bakizu, pasaitzak jarri daitezkela dokumentuak irikitzeko eta horrelako gauzetarako, eta, bueno, segurtasun aldetik, segurtasun bat bermatu nahi baldin baduzue horrelako dokumentotan, hori ere egin daiteke. Vale. Beste zalantzarik ez baukazute, hemen utziko dugu gaurkoz, vale? Eta hurrengo hitzaldi batean ikustea espero dut, vale? Mila esker guztioi eta hurrengora arte, vale? Izaro, nahi baduzu badakizu, email bat idatzi kazetagunera eta ea laguntzerik badaukagun, vale? Bestela, inguruan dokazun kazetagunetik pasa eta modu horretan ere agian laguntzeko aukera daukagu. Vale? Vale, mila esker eta hurrengora arte. Agur.